Etzazula dena ondatu azken unean. Atrium xukaderak emango dizu algodoi hutsezko bainuaren gozamena eta lehorketaren samurtasuna. Jantzizazu bainua diseinu berrienaz. Atrium, algodoi hutsezko bainua. Hau, bakearen ikurra da. Hau, askatasunarena. Hau, garaipenarena. Eta hau, batasuna, elkarlana eta lankidetzarena. Bilbao Bizkaia Kutxa, batasunaren ikurra. Eskueran dute jaia kiroltzaleek larunbat honetan. Kirol jaialdi bikaina gainera. Azteko, Golden State Warriors, Philadelphia. NBA 80ko saskibaloi partidua. Eta iluntzeko 8etan, futbolen kontrolatzaren bueltako partidua. Barcelona Real Sociedad. Adi kirolari larunbat honetan, ETV batean. ETV, zurekin zuzenean.